Pobrezia, gerra, miseria, zabaltzen duten horrelako ontziak, itsasontziak, ez dira ongi etorriak ez Euskal Herrian, ez Getxon ere ez. Eta horregaitik uste dugu ezinbestekoa dela Euskal instituzioek baliabidea jarritzatela, kudeaketak egin ditzatela horrelakoak berriro gerta ez daitezen. Horregaitik, Getxoko EH Bildutik mozioa aurkeztuko dugu datorren astean, martxoko udalbatzan, hori eskatuz. Euskal instituzioak eta udalak berak kudeaketak egin ditzala horrelakoak berriro gerta ez daitezen eta horrelako itsasontziak berriro Getxora, ez Euskal Herrira ez etor daitezen. Eta horregaitik bat egiten nahi dugu ere bai, Zapatuan, larun batean, bihar egongo diren mobilizazioekin bertan ongi etorri errefuxiatuak kontzentrazioa deitu du bihar 11etan hemen eta bat egin nahi dugu mobilizazio horrekin eta gainerako herri eragileek ere zabaldu dituzten mobilizazioekin. Uste dugu garrantzitsua dela esatea gerraontzi horiek dakartzaten guztia munduan barrena zabaltzen dutela miseria, pobrezia eta heriotza. Eta horren aurrean herri badagoela ez duena inondik inora balio horiek onesten.